esan bezala, etxein du Aitor Arregi, talde txiki eta agile gandetia, Niko Letxeskarako batzereak, eta bakoitzak bina bertsoa eskainiko dizkigute, izan ere, aurrenetako lehentu bina eta pasiko datzaitzinen emanaldi honi hasiera ematen ari gara beraz, Aitor, Ekain, June, nahi duzutenean. Gerago, gogo handia daukagu, zuek gozatuta entzutea, hori daukagu helburu. Nekatuan hau nabarmen, goizen egon nahi dantzatzen, eta oraintxe bertxotan ari, gera hirurok gu hemen. Kopla batzuk gaur hasteko, eta dantza bukatzeko, guk motibatuko zaituztegu, dantza gogor egiteko. Dantzalez naiz ona baina, bertxotan guztiz bikaina, zuek mugitu bihankak eta ni mugitzen dut mikaina. Dantzariekin batera, ausartu geha kantatzera, bertso eskolatik etorri gera, umore pixkat hartzera. Hainbeste mutiltan eska, Hernani dago gainezka, animo jarla dantza taldea, ta gora dantzari festa.
Nikolaj, Kancelovia, Sisukova, Cantalia, Čelo, Vilvelvat, Ehomisela, Čemezela, Čečovia, Zajda, Šudetka, Čemezela, Para.
Urbietako